Galarrena dakar esakeriak, Lekitxon badauko esan nahi bat. Galarrena dator, denporalia, atzego hona dakar. Baina ega berian, galarrena datorrenean, aixin jartua sartzen da herrira. Injartua, energiz betia eta kaliak astintzeko freskotasunagaz. Hori dala da, galarrena dakarlemia ipini dotzagu, galarrenen 20. urte aurreneko kanpaina honeri. 20 urte, aize fresko, koloretu eta indartzuagaz, Lekitxo eraldatzen gabiltza. Eskertiak eta abertzali honetxia eta atiak zabali dauko zena. Lekitxotik hasi eta bestelako Euskal Herri bat lortzeko bultzadia da galarrena. Eta zelan ez, libria da naiziak batzuk geldirik eta isilik nahi dabe. Horren seinale da, galarrenen kontrako urten dan sententzi magarrikatua. Baina gaur hemen bagaoz, gauza bat argi daukaulako da. 20 urtetan ez gaitzue gelditzu eta sententzi batea itxikbe ez gara gelditzuko. Gure hormetan dakarren lez, eraikina lapurtu halko dabe, baina herrizen sentimentua ez. Galarrena eraikitzen jarraitzuko dugu lehengo legez. 20 urteotan, 100 lagun izan gara, bai. Baina zoritxarrez, galarrenako familiko parte izen asko faltaz dakuz. Txiki, Kuku, Jon Goikoetxea, Patxi Perria eta beste asko eta asko. Urte horren honetara heltzia ez litzateke posible izango Europarek. Bezarkada handi bat guztizari.